Ez dago beste konturik Matienan, bizilagun batzuk malkoei eutsi ezinik topatu ditugu. Esto, Dios mío, ha sido una cosa terrible. Eta guztiak gertatutakoa sinistu ezinik. Ezin da sinestu, ke ba. Sinistu bez, sinistu bez. Afectadísimo. Horrible, triste, triste. Denek ezagutzen zuten Mariluz, Benito senarrarekin eta semearekin batera urteak zeramatzan Matienan bizitzen. Una chica supermaja. Oso ederra. Oso majia da oso ona. Urteetan Inyecta Metal tailerrean lan eginda duela gutxi aurre jubilatu zen eta etxera ekarri zuen ama. Ella se acaba de prejubilar de su empresa, estaba muy contenta, se había traído a su madre para cuidarla, la vecina y nada más. Familia arrunta zela diote bizilagunek. Pertsona zera normalak. Normalak eta hemen beti hola eta ke ke. ¿Cómo íbamos a esperar, Dios mío? ¿Cómo íbamos a esperar si ayer noche estuvimos hablando nosotros aquí con Benito? Auzokoen artean inork ez du zaratarik entzun. ¿Han oído algo? No, no. Eta ezin diote gertakari honi azalpenik aurkitu. O sea, es algo surrealista. Yo con los dos tengo relación, con los dos me veía casi a diario y son cosas que no te explicas, ¿no? 7.000 biztanleko herrian kolpe gogorra izan da, normaltasunera itzultzeko denbora beharko dute abadiñarrek.